Gainerako guztiak ezagutzen ditugu, horren lekuko diren irudiak hor daudelako. Poliziaren bortizkeria erabat neurrigabea, tirabira, kolpeak eta karga poliziala. Bikidek arreta medikoa behar izan zuten eta kide bat atxilotua izan zen. Orain, autoritatearen aurkako atentatua leporatzen zaio atxilotutakoari. Delitu hori grabazioetan frogatu ez denean eta tartean dago foruzaingoak berak ukatu egin zuenean aurretiazko ikustaldian. Ez badago irudirik, frogarik eta inplikatuak ukatu egiten badu, zergatik gaude gaur hemen prozesu honetatik pasatzen, errepresio polizial, judizial eta argi eta garbi politikotik defendatu behar garelako beste behin ere. Guretzat bidali nahi duten mezua argia da, desmobilizazioarena eta beldurrarena. Prozesu honekin jarraitzea mugimendu feministari zuzenean erasotzea da. Hemen gaude herri mugimendua eta mugimendu feminista osatzen dugun kolektiboak. Ez dugu atzera pausorik emango, ez gure eskakitzunetan ez elkartasunean. Hemen gaude eta inoiz gertatu beharrezen kasu hau bertan bera uztea eskatzen dugu. Feministok ez baitugu onartuko inolako errepresiorik gure ekintza eta militantzia politikoarekiko. Gora borroka feminista!